Egun denoi, da eskerrik asko tortzagatik. Gernika bombardatu izan zenetik 75 urte beteko dira laster. Urtemuga atejoka daukagu. Ez da edozelako urtemuga bat. Testu inguru oso interesgarri batean gaudelako. Jakin dakizunez, aurten Nafarroa konkistatu zuteneko 5. mende hurrena ere beteko da. Bizi dugun krisi globalak naziorik edo estaturik gabeko nazio txikiak euren etorkizuna libreki erabakitzera bideratu ditu, eta zer esanik ez, euskal gizarteak esperantzaz beteriko ziklo politiko berri batean kokatuta dauka begira da. Guzti honen, testu inguru honen barruan kokatu nahi dugu aurten 75. urte hurrena. Egitarau zabala eta parte hartzailea saiatu gara eratzen. Eskerrak eman behar diogu Gernika batzordearekin batera egon diren elkarte eta erakundeei lan honetan lagundu digutelako. Uste dut arlo asko ikutuko dituela interesgarriak direnak eta belaunaldi guztiak ikutuko dituena urtemuga honek. Hainbat ekitaldi egongo dira, politikoak, kulturalak, eta horietariko bat aipatzeko hasieratik entzun dugu hemen sarrera musika bat, kontzertuak aipatu behar dira, larun batez, izango direnak, apirilean 21 Gernikako musika taldeen eskuz izango direnak. Aurtengo bombardaketaren 75. urte hurrena testu inguru berezi batean kokatzen dela nabaria da. Bai nazio artean, bai Euskal Herrian. Testu inguru hau dela eta ezinbestekoa ikusi dugu aurten betetzen den Gernikako bombardaketaren 75. urte hurrena aurrera begira sekulako potentzialitateak eskaintzen dituen une historiko honetan modu positibo batean txertatzea. Gatazka politiko honen behin betiko konponbidean bere ekarpena eginez. Alde batetik, nazioartean eta nazio askapen prozesuari dagokionez, eta tokian tokiko ezaugarri ezberdinei erreparatuz, argi dago estaturik gabeko hainbat naziok urrats erabakigarriak eman dituztela estatua izateko norabidean, erabakitze eskubidea oinarritzat harturik. Testu inguru honek sortarazi dituen baldintzak indartu, egonkortu eta optimizatu egin behar ditugu. Eta hortan, ezinbestekoa zaigu antolaketa eraginkorrari ekitea. Herrien erabakitze eskubideak, nazioarteko agenda politikoan zentralitatea irabazi dezan. Bestetik, Euskal Herriak ziklo politiko berri bat zabaltzeari ekin dio azkenengo 2 urteotan. Osotasunezko konponbiderako ibilbide horria den Gernikako akordioa, nazioarteko babes indartsuaren itzalean hitzartutako aieteko adierazpena, Euskadi eta askatasuna erakunde armatuaren erabakia bukatutzat emanez bere jarduera armatua, Euskal Herrian inoiz egin den Euskal preso politikoen eskubideen aldeko mobilizaziorik handiena, 110.000 pertsonatik gorakoa, mugarri guzti hauek Euskal Herriak Estatu espainol eta frantsesarekin bizi duen gatazka politikoari konponbide integrala emateko bidea ireki garatu eta azken bururaino eramateko aukera historikoa sortarazi dute. Horregatik ezinbestekoa da Gernikako bombardaketaren 75. urteurrena zabaldutako aukeren zerbitzuan jartzea.
sortutako une historiko honi bultzada emateko. Gernikako zerua zeharkatu eta herria suntzitu zuten abioiei ordez, Euskal Herriari eta Euskal Herritarroi dagozkigun eskubide individual eta kolektiboak aldarrikatzen dituen txori koloretsuaren aldeko apustua egin dugu. Abioi eta lehergailu hiltzaile hauen xedea Euskal Herriaren ukazioa bermatzea izan zen. Koloretako txori honek berriz Euskal Herriaren aitortza bere existentzia eta etorkizunaren aldeko mezua aldarrikatzen du. Gatazka politikoaren muina, funtsa, Euskal Herritarrei dagokien hitza eta erabakitzeko ahalmena aitortzean datza. Euskal Herritarrei dagokie libre eta demokratikoki inongo injerentziarik gabe bere etorkizunaz erabakitzea. Hor kokatuko da nagusiki gatazkaren bataila politikorik nagusiena. Orain arteko ukazio historikoa eta demokratikoan konfrontatzea, indar metaketa eta indar politikoen korrelazio berri baten bidez. Espainiak eta Frantziak duten arazoa ez da Euskal gizartearen sektore batekin. Baizik eta libre eta demokratikoki bere etorkizuna erabaki nahi duen herri oso batekin. Gero eta herriago sentitzeko arrazoiak dituen herri oso batekin hain zuzen ere. Hau dela eta aurtengo leloa askatasuna, bakea, autodeterminazioa izatea erabaki dugu. Gernikan orain 75 urte gertatutakoa ez gure herrian ez da munduko beste inongo txokoetan ere berriro gerta ez dadin, ezinbestekoa da herri zein norbanakoi dagokien eskubideak bermatuko dituen eskenatokiak bilatzea. Eta egoera hauek bermatzeko bidean, funtsezkoa da herriek beraien herritaren esku izatea, nahi dutena izateko aukera demokratikoa. Datorren apirilak 1926 bitartean, Gernika Lumo, Euskal Herriko, erabakitze eskubidearen aldeko hiriburua eta bozgorailua bilakatu behar da. Herri honen etorkizuna libre eta demokratikoki erabaki nahi dute herritarrek Gernika Lumon dute ezinbesteko hitzordua. Beraz, joan gaitezen dagokiguna eskuratzera, herritarroi bai dagokigu soilik hitza eta erabakia. Sasoi batean, munduko bidegabekeria larrienaren begian geundela sinetsita bizi ginen. Gernikakoa zen, hala esaten genuen, herritarren kontrako aurreneko aire erasoa. Arbola santurik gabe Durango etzegoen urruti ordea, ez da Otxandio ere, hasi eta lau egunera. Denbora behar izan dugu jakiteko ohore malapartatu hori etzegokigula guri. Afrikan egin zela lehenbiziko aldiz esperimentua, Arrifen. Hori bai, egile beren eskutik. Ezaguna zaigu ondoren zerretorri den. Laster da mende bat populazio zibilaren kontrako gonbardaketak egiten hasi zirela. Noiz amaituko diren, badakigu. Bitartean, hala moduzko zerrenda bat osatzea ez da lantegi zaila. Beti estutu behar da koska bat, hori bai, hegazkin mota lehergaien osaketa pilotuen izena abizena kanbiatu, baina logika bera beti. Biktimak dira itxura batean aldatzen direnak. Gero, nola ez dakigula, elkarren antz itzela hartzen badute ere. Asko dakigu, baina isiltasunak salatu egiten du gure jakinduria. Bombardatutako herrien gainetik atzamarra pasatzea da. Zenbat idazle heldu da guregana hemendik, zenbat testu handik. Irabazleek zentzura esarri zuten Japonian, Hiroshima eta Nagasaki suntsitu eta gero. Debekatuta zegoen, bomba atomikoak utzitakoaz idaztea. Joko Ota izan zen, Estatu Batuarren erabakiaren biktimetako bat. Emankumearen erantzunak durundi egiten du gure buruetan egun ere. Ezin ahantz dezaket zioen, argitaratzerik ez badut ere, idatzi beharra dut. Idatzi bai, baina nork irakurtzeko. Orain ez dago zentzura esarri beharrik. Hiroshima ostean egon diren Gernika guztietan, berdin Groznin,
edo Sintxunen, Kosobon naiz Basoran, egonda, joko ota, bana. Ondoriozko galdera gure literatura sistema salatzen du, zergaitik ezaigu helarazi haien lan bakar bat. Edo bestela ikusita, non egonda munduaren berri hainbeste dakien idazleria hango hautsik ez batzeko. Bai, behar bada daukaguna, baino informazio gehiago behar dugu izugarrikerion muinaz tasuzko lerro bakar bat zirriborratzeko. Baina orduan, obra perfektuaren zain, mututasuna salatari, onartu beharko genuke Durangoz zein Gernikaz idatzi duten Vallejo, Eluar, Unzueta guztiek, hobe zuketela berba euren eskuezito. Eta ondorioak beldurra ematen du. Ez diogu literaturari arriskuaren sakarrik ere opa. Hitzik eza bera ez da zikinagoa. Bueno, gu, hainbeste eragileekin batera, prestatu dugu gauza berezi bat Gernikako egitarauan kokatzeko. Eta nola ez, izango da ekitaldi bat, oroimen ekitaldi bat. Ekitaldi horretan musika egongo da Joseba Tapiaren eskutik. Guztio dakigu Joseba Tapia memoriaren abeslaria zuntzua dela. Eta, bueno, musikarekin batera nahi dugu ekartzea Euskal Herrira, Gernikara, hainbeste borrokalari eta hainbeste biktimen memoria. Batez ere, garai hartan, herriarekin batera egon ziren fasismoari eusten, fasismoari aurpegia emoten eta fasismoaren kontra borroka egiten. Internazional maila, nazioarteko mailatik etorri ziren hainbeste, ez bakarrik fasista bombardatzera, baizik eta antifasistak ere gurekin batera askatasunaren aldeko borrokatzera. Hor, 3 izen eukiko dugu zehazmehatz, Fritz Teppich, alemaniarra, Nino Nanetti, italiarra, eta Felipe Matarranz, zentzu batean estatu mailako pertsonak etorri ziren Euskal Herrira, bai borrokatzera eta hainbeste bai hiltzera Nino Nanetti kasu. Orain dela gutxi, Alemanian, pasaden astean, orain dela 15 egun hil zen Fritz Teppich, eta, bueno, berarentzat eukiko dugu, oroimen edo ezakit, bezarkada berezi bat. Horrekin batera noski, esatea gaur egunean askatasunaren kontrako ideiak bizirik daude ondino, askatasunaren kontrako jarrerak bizirik daude ondino, eta askatasunaren aldeko borrokalariak behin eta berriro esan behar dugu beharrezkoak direla. Eta horregatik ekarriko dugu gure ekitaldira batez ere hori. Askatasunaren aldeko autua Gernikan izango da 76 barkatu, egongo da Gernikan eta horrekin batera, hori, gure amodio guztia jende horrentzako. Barkatu nerviongatik, baina, holan da. Arrazoiaren azken uda. Udaberri heldu zen gero. Udaberri gorriak, beltzak. Heriotzari musuka ari gara oraindik. Kanpora diktadoreak, ekin masen diktadurari, alienazioari. Libre egaz, herria atzean utzita. Bizar sakratuen korrontean, jazarpenari buruz, degradaziorantz. Edertasuna, maitasuna, gaitasuna. Itxaropen une laburrak. Itxaropen manipulatua, erdu berriz ere gure gogoei bizitan. Transformazio bitxia, fanatismo sukarra, fanatismoa irensten. Buruak ziurtasun zentzugabez betetzen. Aurkakotasun oro zapaltzen, aldaera oro botaka. Handituz doan fatalismoa mugatzen gaituela. Alferrik borroka, alferrik katazka. Jainkoa alguztiduna dela diote, profeta santua dela. Baina beren buruen babesean dihardute. Goizeko orduak gure egunetan agur esanez. Ona, bizi osteko salbamendurako. Hitzei, irribarrei, aldaketari, zalantzari amaiera ematen diote. Desberdina den oro, infernura bialtzen dute.
Eguerdion, seguruenetik gu izango gara kolektibo bakarra ez dakigunek zer esango dugun. Apirilen 22 arratzaldeko 5:00 bertso trama ingo dugu Gerniken, baina bertzotan bapatien eingo dugunez, ezin dugu ezer aurreratu. Bai aurreratuko dutzuet, Maialen Lujanbio, Igor Elortza, Unai Iturriaga eta neu izango garela bertsolarizek eta laurontzat izango dela oso ekitaldi bereziz eta mimo handiz bertzotan eingo dugune. Tramagile barriz, badakizue bertso trametan histori bat egoten dela, eta bertsolarizek histori horretako protagoniste bihurtzen die. Tramagile Josu Goikoetxea egongo da, erdi gernikar, erdi musikarra. Eta aurreratu geinkena da, trama horretan erreflejetan saiatuko garela, gerriek gure barruen mobitzen deuen dana, ez? Sentimentu aldetik, askatasunerako ansia, bakie, eta gauza guzti horrek. Eta guretzat, pentsetan dut ohore bat izango dela, badakizue Espainiako altzamendu militarrak bertsolaritza lo itxi ebala urte batzutan, eta gu gara gerra ostien bertsolaritza berreskuratu ebanen seme-alaben seme-alabak, Duran garbi egongo dire bertzotan, Durangon bombardeo gogorra egon zan, martxoan 31 baten, ninaz, ez dakit, gerran desagertu ziren batzun ondorengoa, eta Maialenen amuma badakit, Gernikako bombardeoan, Gerniketik oso hurbil egon zala. Ezin dutzuet esan zer kanteko dugun, bapatekoa izango dalako, baina bai aurreratzen dutzuet, sentimentu handiz eta mimo handiz saiatuko garela aldarrikatzen, Gernikek guretzat suposatzen duena, eta guk be, ez dugule beste Gernikerik gure, beste barik. Bueno, prentsaurreko hau bukatze aldera, nik komentatuko utzuet orain, 26ko ekitaldia zelan joango dan. 26an, osteguna, 12etan, ekitaldi solemne bat egongo da, kuadroaren aurrean. Kuadroa, txori erraldoi bat izango da, margolari batzuk 19an pintatzen hasiko direna, 21ean, larun bata, zabaltzeko. Udaletxeko plazan izango da, eta gune hori, gune referentziala bihurtuko da. Hortxe beraz, egongo da 12etan ekitaldi solemnea. Laurak laurden gutxietan, sirena hotxak, aurten nolako berezitasun bat eman nahi diogu, sirena utza izan beharrean, orain arte izan den moduan, beste karakterizazio bat eman nahi dugu, eta horretarako preste agertu dira musika eskolako ikasleak ere, musika joteko, sirena hotzarekin batera, eta apur bat, nola baita esan, poesia apur bat ere sartzeko ekitaldi horren barruan. Arratsaldeko 7etan kale antzerkia egongo da, Gernikako herritarrek antzestua, eta iluntze aldera, beti bezala, 9ak eta laurden, 9:30 inguru horretan, kandelen manifestazioa eta horren bukaeran amaiera ekitaldia. Hauxe da dena, ez da dozer gauza, uste dute urtemuga, lehen esan dudan moduan, oso interesgarria izango dela, eta hori guztia, zeuen ekarpenaren esker bizan danez, eskerrik asko guztioi, eta altza zaitezkete denok batera ona familiko argazkia egitera. Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Arrieta, Maria Luz Fierro, Agirre Amabigurte, Francisco Araluzea, Eskato Errebat, Gernika.
zaldun bide korputzatia